ikastu gara didator. Ia sarte izan da, egun maria, ikastu nakoa. Iaz dia bosgarren maiako tutoria nik ezagutu nuen iaz, bere dira da zainzinea, aprestu zidulako, egiten zegoela, evaluazio zidane izen buruarekin ia ikasleekin zer, eta nola planteatzen zuen, evaluazio prozesua. Gaur egun zidane maioan dago, eta kontatuko digu ikastola ja berez izu bosgarren urtea dela gai honekin baliena, eta agian igual lehenu proposar zidane maioan dela itzen dena, zuri izan dela, ikusiko dira esperientzia. Notarik ez dago, edo dut azterketa hitza, notetik dira, gauzat bereziak edo desperdinak egiten egon dira, eta kontatuko digu bere prozesua nola den. Ebaluaziatik, horiek gara, edo, ikasteka prozesora. Vale. Bueno, bosgarren urtea da, baina astea besterik ez dugu egin. Egia da, hau da mundu bat, orain deskubritzen ari garena, mundu bat da. Azte honetan izan dut esperientzia polit bat, egon naiz bi ikastolak ikusten, bat Lekeitio eta beste bat Ordizia, eta konturatu gara ez dakigula zer. Eta bosgarren urtea da. Bueno, esan nahi dizuet, ilusioarekin gaudela, hasi ginenetik, oso esperientzia polita bizitzen ari gara, guretzako izan zen hasieran revulsio bat, behar genuen zerbait, eta gauza guztietan bezala, ez gara mugitzen, ez badugu ikusten, arazoa daukagula, ez? Orduan, hori izan zen, planteatu ziguten, guk ez genuen eskatu, planteatu ziguten, behitu zein ikastola pobre, urrun dago, formakuntza diteko zaitasunak dituzue, eta zer iruditzen zaizue, azken baldin bagara, egiten zeo zer berezia. Gure klaustro nahiko desmotibatuta zegoen, eta egiten genuen gauzak baina batzutan aldo hildo batetik, bestela, hildo estrategikorik ez geneukan. Eta funtsezkoa da, bale? Gure hildo estrategikoa da, ebaluazio ez egarria. Hori da gure hildo estrategikoa. Eta ebaluazio ez egarriarekin, dana lotuta dago. Danda. Joango naiz azaltzen pixka bat, inkluso nire esperientzia, guk klasean egiten dugona, nola kudatzen garen, zer gauzak egiten ari garen, eta zer prozesuan dobe. Bale? Hasi ginenean, filosofia pixka bat, koloreka ari naiz antolatzen, umeak bezala. Koloreka bizuala esan behar da dana, eta hasieran filosofia, txuri berdez dago, bale? Txuri berdea bukatzen denean da iaz edo iaz arte egin genuena. Morea bukatzen denean da aurten egiten ari garena. Bukatzen denean kolorea da ze ondorioak atera ditugu. Eta bukatzen denean kolorea da gurasoekin bizi izan dugun esperientzia. Antzekoa da, bale? Zuek guretzako metakognizio hitza ezinbestekoa da, jakin behar duzuek nora goazen eta zertara. Hori ezinbestekoa da. Bueno, pues hasiko gara pixka bat gure filosofia zen izan zen, ez? Galderen munduan oso importantea da, joan pasatzen, galderen munduan oso importantea da. Guk hausnarketa egin genuenean, diagnosia egin genuenean, galderen bidez egin genuen. A ber, non gaude? Nola goazen, zertarako, egiten ari garen abalio digu benetan gure ikasleak baloratzeko, zen nolako ebaluazioa egiten ari gara. Ezitzaia, formatikoa laguntzen duen aurrera jotzen. Bueno, horiek ziren gure galderak, eta konturatu ginen, evidentzietan, zen pasatu ziguten kuestionario bat, ez genuela egiten egin behar zena. Eta pentsatzen genuen, helburuak lotzen zituztela ikasleek, baina gero, ez zituzten lotzen. Eta azterketa bat hartzen genuenean, zer zuzentzen genuen? Zer zuzentzen genuen? Gorriz, berdez, osea, da ikusten zenuen hori, eta ikasleek ikusten zuten hori, eta zaten zuten bat, nondik hasi ez. Ebaluazio ezigarria beste mundu bada. Eta guk galdera izan genuen, lehenengo galdera izan zen. Zer irakatzi behar dut? Ez. Ume horrek, zer ikasi behar du eta zertarako.
horretan dago. Eta horren inguruan egin dugu gure asmarketa. Ikasle guztiak ez dira berdina. Eta ume horrek zer behar du eta zertara. Nik orain, klasean, deficiente bat, hotxe gibiliko da. Bueno, egin dizkigu frogak, osamantzak bajuak, eta ume horrek, nik buruan agertzen dena, ahaztu. Zer eraketzi behar diot, ahaztu. Ume horrek, zer behar du. Eta horri egokitu behar diot, erakaskuntza oso bat. Bai. Hori da lehenengo galdera, zer aldatu genuen pertsepzioa, zera bat. Zer ikasi behar dute eta zertarako, zertarako da metakognizioa. Metakognizioa hitza ez dakit, zai egiten zait, honi buruz hitz egitea, zen aurre ezagutzak, ez ditu, ze nolako formakuntza daukazue, ea dakizuen zer den metakognizioa, ea dakizuen zer den feedback eraginkorra, duan nago pizka bat, Osoro korrean itxein modut, baina askoz politagoa izan liteke pos, oi, zuekin harremanetan jartzea eta zuek zer egiten duzue, nola egiten duzue, feedback hori falta zait, zuekin, baina bueno, hasiko naiz alden moduan. Galdera, bueno, lehenengo dinamika nahi nuen zuekin egin dinamika bat, ezin eskoa da, jende asko dagoelako, baina ikusteko zer dinamika egin nahi nuen, ez? Zer dakit daiaik teknika, guk bizibilizatzen dugun pentsamendua. Pentsamendu guztia iruditan irudikatzen dugu. Orduan, lehenengo pentsamendua, ni jakiteko zemaia daukazue. Ebalazioa zigarreiaren inguruan, hasi beharko nintzateke daiait da, zer dakit, aurrezagutza. Zer dakizu, papa, hora puntatzen dugu guztia. Bigarrena, zer jakin eta nik ikaslekin egunero edo gai berri bat hasten garenean edo bueno hori gauza berriak hasten ditugunean edo hau edo ikusten dut, pentsatzen dut, ikertzen dut, bale? Zer dakin, zer jakin nahi dut interesak. Hau lotuta dago ikasleen interesarekin. Zer jakin nahi dut? Guk erakutsi nahi diogula ez da berdina. Orduan ditu behar gara, beraiek nahi duten interesetara, ez? Eta bukaeran metakognizioa. Orduan, mitu, prozesoa aurrezagutza, interesak, eta hirugarrena, metakognizioa. Zer ikasi du. Kontzientea gara, ikasten dugunaren kontzientzia hartzen dugu. Eta kontzientzia horrek, eramaten gaitu, zertarako horretara. Eta ikasi behar duguna, zertara, erantzuna izan behar. Ikasleik beraiek ere, izan behar dute erantzuna. Bueno, hori zen egin nahi nuen dinamika, baina zuek kokatzeko. Urrengoa, bueno, lehen esan dugula, ez? Hau erraz pasatuko dugu. Ezinbestekoa da, ebaluazioa. Beti beldurra izan diogula, diogu ez genekielako nola egin. Eta beti beldurtuta izan gara, egon gara, honen aurrean. Ze ebaluazio mota nahi dugu? Ze ebaluazioaren alde egingo dugu? Ebaluazio prozeso objetiboa da? Esan dizuedanarekin, erantzuna daukazu, ezinezkoa da, objetibo izatea. Ez? Eta ebaluazioaren indarra, ze indarra duen gure ebaluazioa. Egiten dugunaren arabera, gai izango gara, benetan, erakusteko modu batean, edo bestean, eta beraiek ikasteko benetan, ez? Urraimoa, buruak argiak daude, denon artean adostu ditugu, lortzen ditugu, nortzuk parte hartzen dugun, oso, mundu hori. Eta orain hasiko gara, prest gaude, filosofiarekin jarraitzen dugu, ez dugu aldatu kolorea, ikusten duzuen bezala, eta horrengo diapositiba, esango digu, bai, ebaluazio ezigarria zer den, kopiatuta dago, Elena Cano, enlace pila bat dituzue, hemen utziko dute aurkezpen hau, nahi duzuena erabilila izateko, benetan, eta hor enlace pila bat daude irakurtzeko eta osnarketak egiteko. Existen numerosos estudios que demuestran cómo el uso de las metodologías activas
y un sistema de evaluación formativa en el que se priorice la implicación del alumnado, el trabajo al grupo, el reparto de calificaciones o la autocalificación, propician un aprendizaje de calidad y más satisfactorio para los alumnos. En términos generales, podríamos considerar una buena práctica de evaluación aquella que es coherente con los objetivos, contenidos y metodología, que es diversa, que implica a diferentes agentes y que da lugar a la autorregulación de los aprendizajes. Claro, en el lago Dana. Dana, ikusten duzu, ematen du ebaluazioa bukaerako fase dela eta ez hasierako fasera. Bai? Aurrezagutzetatik hasita, hori da. Klabe iruditzen zai definizio hau eta hemen dago guzti guztia. Jarraituko dugu. Guk zer egiten dugu, bale? Guk daukagu plangintza bat, ez? Lehenengoa. Gaizki dago. Nora joan behar du ikasleak? Eta ikasleak esango du. Nora joan behar dut. Bi ikuspuntua. Irakaslearena, ikaslearena. Berak momenturo jakin behar du ikasleek nora joan behar du. Eta ikasleek beraiek jakin behar dute nora joan behar du. Horren atxetik, non dago ikaslea, non nago ni ikasle bezala. Momenturo. Eta azkenik, zein da biderik onena ailegatzeko. Jarraitzen dugu filosofia. Aldatu dugu kolorea. Guk nola lan egiten dugu. Nola lan egiten dugu. Bost estrategiak erabiltzen ditugu. Errazak dira, eta zuek ezagutuko dituzu. Lehenengoa da. Helburuak partekatzen ditugu. Partekatzeko beraiek ulertu behar dute. Ezin dugu Lonce eta Azdakize helburuak jarri. Ezin jarri behar ditugu beraiek ulertzeko helburuak. Zer partekatu behar ditugu beraiek. Orduan ulergarriak izan behar dira. Bai? Arrakasta irizpideak partekatzen ditugu. Arrakasta irizpideak da. Helburu hori lotzeko zer demontre egin behar dut nik? Pausua. Pausu guztiak betetzen dudanean, helburu guztiak beteta dago. Baina pausu bi, ez baditut betetzen, ikasle bezala, nire buruari galdetuko dio. Zergatik ez ditut bete pausu hauek? Zer arrakasta irizpideak dira. Ez baditut bete bi pausu hauek, badaki helburua ez du dara lortu. Eta irakasleek ere badaki, helburu hori ez duela lortu. Orduan, hauek klabeak dira. Amigos, eta hau definitzeko, hori da. Horretan dago koska, eh? Zer nahi dut nik, nola definituko dut, nola ulertuko dut, eh? Eta helburua lortzeko, ze arrakasta irizpidea jarriko ditu nik, beraiek ulertzeko modukoak, eta benetan lortzeko, lortu nahi dudan helburua. Bueno, feedback eraginkorra. Orain pasa, azalduko dut pizkanaka bakoitza helburua. Lehenengoa da helburua, eta arrakasta irizpidea, argitzea eta partekatzea da klabe. Vale? Ikasle eta irakasleek argi izan behar dute zenolako helburuak daude. Klaustroan egin behar dira. Ez gema bezala, nik nire gelan zentzuk helburuak, ez. Klaustroan egin behar dira, zikloka nahi duzon moduan. Zeigarren maiarako zer behar dute. Eirugarren maiarako zer behar dute. Edo, klase honek zer behar du. Eta zertarako. Bale? Orduan, koordinazioa ezinbestekoa da. Lan dinamika honetan sartzeko, koordinazioa ezinbestekoa da. Eta definitzea da kontua, ez? Bera, urrengoa. Helburuak definitzeko, hau sartu behar dugu buruan. Imaginatzen dut, ezaguna egingo zaizuela, Monereo, Neu San Martin, Monserra del Pozo, danak erabiltzen dute taxonomia hau, ez? Mai kognitiboa ezberdinak eskatzen duena. Eman errazena, eta ona, entzen gara, mai kognitiboa
komplexuenak, eta, bueno, pues, hau ezin da egun batetik bestera garatu, trebatu behar ditugu gure ikaslea. Lehen bihotzari komentatu nion, komentatzen nion. Beitu, nire ikasleak momentu honetan, froga bakar batean, honetan ari dira. Bakar batean, baina ni lan egin behar izan dudan, edo klaustroan lan egin behar izan duguna, antolatzeko izan da izugarria, ez? Horra, ailegatzeko. Gure lehenengo plangintza izan da, ez? Ebolatzen oso ondo, aztertu ja ari gara, aplikatu, ulertu, bueno, guztietan, baina sortzearena, beraiek sortzearena, benetan, edo tuneatzearena, batxutan izan daiteke tuneatu, sortu, hildo horretatik, oso komplikatua da. Bai? Eta planteatzea beraiek eta planteatzea guk ere oso komplikatua da. Ez dugu aztu behar, gero komentatu behar dizuedala adibide bat, nik egiten ari naizena klasean. Bale? Pasako gara, bueno, enlace guztiak ematen dute informazio batera, adibideak eta gauza guzti horretara. Irizpideak partekatu behar dira, irizpide hau da. Lehenengo eta bigarren maila, irizpideak hauek dira, bale? Apun behar, beitu. Ikasle guztiak, nire ikastolako ikasle guztiak badakite zer den apun behar. Lehenengo maiatik. Apun behar, az, azienan beti maiuskula. Punto, zaldia bukatu ondoren, punto jarri behar da. Bereiztu, itzak bereiztu behar dira. Jan, ezin dugu, itzak jan, bale? Nik ikasle batek esaten bat lima dio, idazki bat egin du, lehenengo maian, bi esaldi eta esaten diot. Errepasatu apun behan, maten diot, errepasatu apun behan, eta maian gauka, eta berak, joan goda. Puntu jarri dut, kognizioa, metakognizioa, egunero, momenturo, metakognizioa, bale? Hau egin dezakegu gauza guztiekin, deskribapena egiten dudanean, deskribapena, titula jarri dut, bai, aurkezpena egin dut, bai, hasierako personaia deskribatu dut, bai, kanpotik, bai, adjetiboak erabili ditut, zenbat, hiru erabili behar nituen, hiru erabili ditut, horre, gauza guztiekin egin dezakegu, bale? Eta horren arabera, ebaluatuko dugu, eta beraiek ebaluatuko dute bere burua, ez? Bueno, Neusen Martinek eta guztiek esaten dute, guk ez dugula egoratu behar, beraiek autorregulazioa den bitartez egoratu behar dute bere burua, edo koegolazioa. Euneko laro gehiak, beraiek egin behar dute. Guk, euneko gehiak. Para quedarnos tranquilos. Bai? Eta betiko azterketak ez dira egin behar. Nik ez dut azterketarik egiten. Hau da azterketa bat. Hau da, lehenengo ebalaketan, natura, ingurunean egin genuen azterketa bat. Mundu aldatzen ari da. Mundu aldatzen ari da, taldeka, eta gero azaldu behar zuten, zer adierazten zuten honekin. Oso kuriosoa eta ekarri dut, zen Trump asuntoarekin deunden bukatu genuenean, justo lehendakari berria, presidente berria, eta ez dakizet, eta planteamendua zen, hiru helburu bete behar zituzten, ez? Ezagutu nola dagoen mundua, ze fenomenoak, kanpoko fenomenoak ze eragina dute mundua aldatzeko, gizono, ze eragina izan dute, izan dugu mundu aldatzeko, eta ze proposamena egiten dugu guk mundua hobetzeko. Hori izan ziren hiru helburu. Lehenengoa, nola dago mundua, definitu, deskribatu pixka bat. Bigarrena, aldaketa guzti horietan gizono ze eragina izan dugu, eta hirugarrena izan zen, beraiek ze proposamenak egiten dituzten mundua salbatzeko, hobetzeko, pues hori. Pues kuriosi izan zen, eta landu ez genuen zerbait agertu zen, ez? Gizonok zer egin dugu? Trump botoa eman. Nik ikusi nuenean ez da nuen.
zehaztrazio maila da, ez? Beraiek entzun dute, Trumpen asuntua ezin aldura guztien behar bozori, eh? Eta gizonok egin duguna txarto, ez? Txarto egin dugu. Trumpi botua eman. Eta hor dago, eh? Eta betu nola dira zidute, laguntzari gabe, gizonok egiten duguna, ez? Eta gero, mundu aldatzen ari da, eh? Termometroarekin, baina altzatzen dugu, eta pozik dago, orduan, ideiak nola irudikatzen duten, ez? Lau hitz, besterik ez dira behar, baina gero nola saltzen duten da kontua. Bueno, horrengoa da klabe ere, feedback eraminkorra. Nola ze feedback emango diet irizpideari begira. Besterik ez, irizpideari begira. Ulertu dut, ikasleek ulertu dute, eta hobetzeko balio dit. Hori, kontutan hartu behar du. Nik egin diodan feedback, hobetzeko balio di, balio dio, edo ez. Ez balio, balio hobetzeko, ez egin. Ulertu du, oso importantea da, zuzendu. Zer zuzenduko dut, bale? Gu beti erabiltzen dugu, froga guztietan, bi izar eta nahi bat, ez? Bi izar, bi gauzak ondo egin duela, batzutan apuratzen, baina zeo zer beti ondo egiten dutela, bi izar eta nahi bat. Hori da hobetu behar duena. Nahi bat. Ezin da, dan hobetu. Ezin da, feedback potente bat eman. Izan behar da, gauza bat. Eta biharko ekarri. Biharko ekarri. Eta bihar, ekartzen dizu eta esaten diozu. Ondo. Nahikoa da, urrengo egunean gehiago. Gurekin lau urte hauetan egon den pertsona, Maria Galdeano, Facebooken, bueno, eta interneten ere, eta bideo batzuk ere badaude hor, bueno, esaten digu, lo poco es mucho. Sartu buruan, lo poco es mucho. Eta Monereok ere, gero joaten baldin mazarete ikustera, berak esaten du, que tenemos que tener proximidad ecológica. Ezin da dana aldatu. Egin behar dira, urrengo pausua. Urrengo pausua. Ta pizkanaka, pizkanaka. Guri, edo gure ikastetxean egokitzen diren neurriak. Zain batxutan gauza asko ezin ditugu, ebi? Bueno, hirugarrena da feedback eraginkorra, bi izar eta nahi bat, hor daukazu adibideak ere bai. Urrengoa da, galderak eraginkorrak, zen horako galderak egiten dio da nik ikasleari, funtsezkoa da ere. Ikasten ari gara urten, zen horako galderak egin. Horretarako, bi enlace dituzu hemen, preguntas para pensar, oso polita da, bideoa eta benetan, eta gehiago, Melina Furmanena. Bale, guk erabiltzen dugu eskurik ez teknika. Eskurik ez teknika da, sotxak ditugu eta galdera bat egiten dugunean edo nori tokatuko zaio edo toka dakioke. Hartzen duzu sotxa eta pepito. Zer hartzen dugu horrekin? Ematen diogu hiru segundu pentsatzeko eta ez badu erantzuten, esaten diogu. Zergatik ez diozu galdetzen ondokoari eta ados jartzen zarete eta inoiz ezin dugu utzi ume bat, erantzun eman gabe. Zeren frustrazio maila oso handia da. Orduan, hori da guk barneratu dugun gauza bat. Guk galderak egiten dugunean, beti dauzka gutxotzak hemen, hartu, bai, fulanito, hiru segundu. Bueno, irakazteni hasieran, hiru segundu interminaldeak dira, benetan esateri zuen. Gugua daukazu laguntzeko, esateko, erriteko, ez, hiru minutu, oi hiru segundu, lasai, bai? Ez badu erantzute, zergatik ez diozu galdetzen ondokoari. Hogeita hamar segundu daukazu, eta bian, bai, orain, emango dugu erantzuna, bai? Zer nolako galderak egiten dugu orain? Orain, vamos, galderak dira, pentsa alaztea galderak, eragiten duten galderak. Zergatik uste duzu horrela dela?
esan diozu ondokoari ez dela horrena, baina zure ustez nola izan beharko litzateke? Eta zu izango bazina pertsonai hori, hori egin gozenuk edo beste goza bat, orduan. Galderak dira beti, ba, pentsarazteko, vale. Orduan, hori erantzun zuzena okitzeko ez dugu behar, ikasleen pentsamendua garatzeko, eta guk ezagutzeko, ez? Urrengoa da, talde kooperatiboan. Horregatik, ebaluazio hezigarria oso lotuta dago gauza guztiekin. Guztiekin. Talde kooperatiboak ezinezkoak, ezinbestekoak dira, ondo lan egiteko. Beraien artean, hobeto ulertzen dut, vamos, eski ez dago, zalantzari. Bata besteari nola saltzen dio. Ni grabatuta ditut elkarrizketa batzuk, eta ezin duzu imaginatu beraien arteko elkarrizketak nola izan daitezke, hain sakona, hain, eta ikasten dute. Hori, talde kooperatiboen dinamikak, guk adibidez, arkatxakampoak erabiltzen ditugu, ezagutzen dituzue bat bidau, elkarrekin irakurtzen, aste honetan jarri dugu martxan, eta gero, talde kooperatiboen dinamikak. Ikusi dut, zuek daukazuela hor pasillotan, atxoko talde dinamikoak bakoitza zer rola jokatzen duen, eta rola horren bete beharra. Gu berdin, gu lauko taldeak egiten ditugu, lehenengoa da koordinatzailea, bigarrena da errestatzailea, errestatzailea da buen rollo sortzen duen. Idazkaria eta kronometratzailea edo materiala arduradun. Bai? Orduan, lantzen ari gara figura hori, errestatzailearena, buen rollo sortzen duena, kontuz. Esan duzuna, modua, osea, eske, lotzen da gauza guztiekin. Eta koordinatzailea, bai, gestorea da. Baina gestore aparte behar da afektibotasuna ematen duen pertsona bat. Eta hori da errestatzailea. Eta honekin lotuta, guk egiten ari garen orain ikastaro bat bertan bera utzi behar izan duen arazo formatzailearen arazo pertsonalak izan dituelako, baina pues hori burmuina ulertzen eta zer den hemisferio derecho, izquierdo, eta triurno, eta bar, eta bar, eta bar. Orduan, hori ere komplementatzen du asko, talde kooperatibo lan. Eta uler, ikasleak ulertzen. Bale, hau da bosgarren estrategia, eta ora, hau da autorregulazioa eta kolaborazioa. Zer ikasi du, eta zelan dakit nik ikasi du gara. Nola dakit nik ikasi du gara, bale? Bueno, jarraituko dugu, rubrikak ere daude, eta, bueno, horrengo. Beste kolore bat, bai? Orain arte egin dugunaren laburpena. Laburpena, ikusi duzuena, hemendik aurrera zertan ari garen, jarraitzen dugun, nahi baduzu jarri pizka bat lotura hori. Beitu. Hobekuntza proiektua, urrengo urratsak, hemendik aurrera, nola lan egiten dugu guk, bai? Nola lan egiten dugun, eztabaida pedagogikoa mantentzen dugun, eta gauza bat egiten dugu, bai? Hilabetero, konpromiso bat daukagu, irakasle guztio. Konpromiso bat daukagu. Ekintza plana burutu behar dugu hilabete batean. Zerbait berri txertatu behar dugu gure gela. Izan daiteke pentsamendu rutinak, metakognizioaren eskailera, talde kooperatiboen struktura, edo zer gauza. Eta gero, irakasle guztiak joaten dira, genetara, behatzera, aben nola egiten dugun. Aben nola egiten dugun ez, nola planteatzen dugun, zen behatzen duguna ez da irakaslea, bezik eta talde dinamika, ez? Bilerak egiten ditugu, astero, honi hilabetero bost orduko konpromisoa daukagu. Hilabetero bost orduko konpromisoa. Hola, behartzen gaitu, beti honetan trebatzea, egotea, planteamendu berriak egitea. Eta behitu, nola planteatzen dugu? Txertatuko dugun aldaketa, ze aldaketa txertatuko dugun klasean,
zergatik aukeratu dugun, gure klaserako, saioaren prestaketa nola egiten dugun, behaketa protokolo nola egin dugun, eta gero behaketa egiten dugunean, beti evidentziak jasotzen ditugu, evidentziak eta oharrak egiten ditugu, eta zer egingo genuke ezberdin, egin ondoren. Nola hobetu dezakegu. Irakasleen laguntzarekin, gure laguntzarekin, bale? Eta hori da, gutxi gora bera, nola egiten ditugun behaketa. Bale? Diego Pizkat, askar. Azkar, pasau, horregoa. Bale. Ebeto, hemen daukazue, Montserrat del Pozo, niretzako, bueno, hemen biliburu hauekin ikasi dugu, pila bat. Debeatzerako begira dago, baina filosofia eta teknikak erabilgarriak dira lehen eskuntzan, bale? Lehenengoa da, una esperientzia konpartir, inteligentziaz múltiples indotik, adin anitzaren indotik, egiten du ze ariketa mota jarri ditzakegu inteligentzia bakoitzarekin, eta hau da filosofikoagoa, baina alde berean ere praktikoagoa, zen pentsamendu rutina, bueno, pues adibide pila bat, agertzen dira, aprendizaje inteligente eta una esperientzia konpartir, bale? Hemen daukazu lotura bat, eta hemen daukazu oso blog interesantea, antolatzaile grafikoekin, guk ikasten dugun antolatzaile grafikoena. Bale, aurrera, orain hori esan dizuedana, eta aldeko lanetan gaude, eta Pinterestetik ateratako argazkiak gehienak, Pinterest da mundu bat, eta ondo begiratzen baldin badugu, horti atera ditzakegu gauzabila bat. El facilitador, el erristatzailea, fijatu dugu. Bale, urrengoa, berdea da, zertan gaude justo momentu honetan, bale? Talde kooperatiboak dinamika guzti horiek, martxan jartzen, eta loturak daude, bideoarekin, nahi izan ez gero. Urrengoa, portfolioaren erabilera. Orain, lau ikastola, ebolazio ezigarrian egon garen lau ikastola, ikertzen ari gara gauza bat, eta urten tokatu zaigu portfolioa. Eta portfolioa diseinatzen ari gara. Guretzako balio duen portfolioa. Portfolioa da mundu bat. Ematen du erraza dela, baina oso konplexua da, eta benetan metakognizioaren maila eta mai kognitiboa oso ondia eskatzen du. Ez dakit, Monereo planteatuko du, ziur, baina azkenengo pausua, portafolioaren azkenengo pausua da, irakaslea, ikaslea, eta gurasoak, elkartzea, eta saltzea, portafolio zen dagoen guztia. Ikasleek bakarrik jakin behar du gurasoi eta irakasleari azaldu, azaltzen, zertan ari den, zer ikasi duen, zertarako ikasi duen. Hori da, oso. Ikusi dugu adibide batzuk, oso hori da, lekritio batez ere Odisean ari dira portafolioarekin, eta Neus San Martin Martinek idatu. Bueno, hemen daukazu ere bideokila bat, zenolako ikasleak nahi ditugu. Guri ikastolan oso garbi daukagu. Filosofia dirudi, eta ematen du utopia dela, baina posiblea da. Sortzaia eta kritikoa. Ditz klare, bale? Venga. Aurrera, pentsamendu errutinak eta metakognizio, guretzako, pues hori. Pentsamenduak ikusi behar dira, bizibleak izan behar dira, bale? Beraien, ikasteko moduak, pentsatzeko moduak, eta erresteko, ikasteko ero, ez? Guk askotan erabiltzen dugu, orain gaude, ikusten dut, pentsatzen dut eta ikertzen dut horrekin, gaude? Eta hortik, atera dugu Europa. Lau gaiak aukeratu dituzte beraien, politika, ekonomia, flora eta fauna, eta urrengoa zen arte. Hortik atera dute bere interesak zeri buruz nahi duten. Eta azkenengo sortu taxonomia de blongo horatzen zarete, pues sortu horretan
aurkezpena egin ondoren eta nik esandako guztia egin ondoren bere interesa kontutan hartuz, planteatu behar dute arazo bat. Eta arazo horri erantzuna eman behar dio. Adibidez, politika dela. Pues Brexit Inglaterran, hemen izan daiteke Frantzian izan daiteke frantsetik. Eta beraiek eman behar diote erantzuna. Nekazaritza desagertzen bada, zer gerta daiteke? Arazo bat, bateri, gaiarekin lotuta dagoen arazo bateri, aurre egin behar diote. Beraiek planteatuko dute, nik hauek, baina ari dira, pentsatzen, eta zer arazoa jarriko dugu, eta arten, zer, lapurketaren arte, osea, hor ari dira, aber, ze arazo talde batek, beste bateri eman behar dion arazoa. Eta talde horrek erantzuna bilatu behar du. Urrengoa, orain arte ikasitako teknikak, orain aldatutzen dugu, orain arte ikasitako teknikak dira burumapa, metakognizioaren eskailera, konparatu eta alderatu, eta konparatu eta alderatu, kognizio maila ondia askatzen du. Guk adibidez, iaz egin genuen, aurten egin dugu Haiti eta Japon. Lurrikarak direla eta bueno, ingenieritza ikasi duten irikasleek, egoera hipotetiko bat, eman diote lana Haitin eta Japonen, eta aukeratu behar zuten nola joan. Bai? Zertan diren berdinak, herrialdeak, zertan diren desberdinak, eta aukeraketa bat egin behar duten. Bai? Iaz, maskota animalien munduan ibili ginen, eta, bueno, ornogabea, tarara, guztia. Ze maskota aukeratuko zenuke zuretzako, hemen zegoen katua eta hemen zugea, bale? A ber, zertan diren berdinak, zertan diren ezberdinak eta zen aukeratuko nukenik eta zergatik, bai? Duan, aukera pila bat ematen dituzte pentsamendu plastiko hauek, ez? Grafikoak dira. Batzuk konplexuagoak dira, beste batzuk adituen taldean, ni orain nago adituen taldean, ikusten dut, pentsatzen dut eta ikertzen dut. Hau ere mundu bat da, oso konplexua da, adituen taldea. Adituen taldea da, lehen esan dizuedana. Batzuk lan egiten dute politika, beste batzuk ekonomian, beste batzuk arten. Bai? Adituak taldeari azaltzen diote egindako lan guztia. Erreferentziazko taldea da bat, eta dituen taldea da beste bat, bale? Orduan, ikasiko antolatzaile grafikoak ezinbestekoak dira, kausa-efekto, Ishikawa eskema oso polita da, eta beraiek berehala Ishikawa eskema. Gema, noiz egingo dugu Ishikawa? Kausa-efekto gertatzen denean, ah, bai, egia da, burumapa, buan. Ikusten, pentsatzen, beho, horrelakoak. Burumapak ere oso grafikoak dira. Adibidez, elikadura honekin egin dute. Vitaminak, karbohidratoak eta proteinak. Eta marrazkien bidez, beraiek dakitea saltzen, ez? Eta hau da burumapa bat, beraiek egin dutena, lurrikara. Bai? Ez da honenetarikoa, eh? Hartu du eta hartu dudana. Orduan, behitu, zer dira, ondorioak, nolakoak, atalak, neurriak, posori. Eta beraiek ero, ez da, hau importantea da, baina importantea hau bada, beraiek nola saltzen duten gero, marrazkien bidez. Metakognizioaren eskailera askotan erabiltzen dugu, zer ikasi duzu, nola ikasi duzu, batzuk, bideo, jo, zu komentatu zen nuen, egitea ez dakiz zer, bideo bat, zertarako ikasi duzu, eta zein egoeretan aplikatuko zenuke ikasitakoa. Ez badugu hau lortzen, ikasitakoa ez du ezertarako balio. Ikasten dutena izan behar dute, izan behar du, ez jarraitu behar du prozeso honen. Hau, ezke, zer ikasi dut eskala, eskala, bai, oso ondo. Nola ikasi duzu, jo, usarik eta keginez, bai, ondo, bale. Zertarako eta zein egoeretan aplikatuko nuke, metakognizioa, eta honekin ikasten dute, honekin ikasten dute. Ez badio gure erakusten hau egiten, egiten dugu, pues hori, kritikoak eta sortzaileak ez diren ikasleak, beste modotatakoak dira, baina ez dira kritikoak, ez dira sortzaileak. Bale, urrengoa,
Compara eta kontrasta, bueno, grafikoak pila bat, vale? Bueno, irizbidea, compara eta kontrasta teknika, aurrera, adituen taldea, referentziazko taldea, gero, elkartzen dira batak, biak, hirurak, eta gai baten inguruan, hitz egiten dute, konpontzen dute eta da, bueltatzen dira referentziazko taldean, kontatzen dute, eta egiten dute denon artean zerbait aman komuna, bai? Irudiak zein importanteak diren. Urrengoa, evaluazioa izigarria, zer da? Pues dana, egiten dugun guztia baino du baloratzeko. Guk, notak ez ditugu jartzen, zenbakia jartzen ditugu, beraiek ez dute galdetzen eta zen nota atera duzu, ez. Bat, bi eta hiru, ematen du nota dela, baina beraien buruan ez dago registratuta nota bezala. Eta gurasoen buruan ez da. Da, bat, helburua ez dut lortu. Bi, lortu dut. Hiru, lortu dut ondo. Baina, hiru guztiak daukate erronka. Ezin da lan bat utzi ondo dago lan guztia. Primera, ez. Lan guztiak oso ondo baldin badaude, beti erronka bat plantea. Eta zer ingo zenuke, matematikan oso errazak dira. Eta horrelako baldintzak sartzen baldin baditugu arazo problema honetan, zer gerta daiteke? Eta hizkuntzetan ere oso erraza da. Eta nola esango zenioke egin duzuena bost urteko ume bateri? Osea, beti hiruak lortzen dutena, bikain lortzen dutena, beti erronka bat eman behar diogu. Ezin da esan, oso ondo dago. Beti dago zeo zero betxeke. Beti, beti, beti. Eta ez badago, erronka baten aurrean jarri behar ditugu. Bale, edozein froga, bale du, edozein froga. Ni hasi naiz finitoak egiten portafolio zenean, baina oso komplikatua egiten ari zait eta gehiago ikasi behar du. Eta, urrengoa, behaketak nola egiten ditugu, behaketak, irakasle guztiak sartzen gara gela batean, eta foko batzuk ikusten ditugu, ze evidentzia jasotzen ditugu. Evidentziak izan daitezke. Helburuak partekatzen ditu irakasle honek, irizpideak partekatzen ditu, galderak eraginkorrak egiten ditu, feedback eraginkorra egiten du, eta azkenik, talde kooperatiboan lan egiten du. Hori da, behatzen dugun evidentzia. Eta evidentzia hartu behar ditugu, niri iruditu zait ez, iruditu zait ez. Iruditu zait da, behartzen da, hori, bihurtzen da, evidentzia bat, ez? Nola egiten dugun, prozeso guztia, bai? Eta azkenik, betu, demorarekin. Ondorioak, ze ondorioak, lortu ditugu. Pues, irakasleen gandik motivazioa, ilusioa, aldat, bueno, revulsibo bat izan da, lehen ez denekien taldeko lan egiten ikasten ari gara, eta denbora daukagu, benetan atenditzeko, arazoak dituzten ikaslea, funtsezkoa. Zen, besteak autonomoan dira, badakit ez egin behar dute, irizpideak dauzkate hor. Eta nola ez, irizpideak, irizpideak begiratu. Eta beraie, protagonistak dira, sentitzen dira, klasea da, una gozada, zarata ez dute egiten, hitz egiten dute, nik suerte daukat, egia da, ni tokatu zaidan klasea, bilde hauetan, oso ona dela. Suerte izan dut, baina, bueno, ez daki suerte edo zerbait den. Autonomoak dira eta beraiek erregulatzen dira. Eta badakite zer hobetu behar duten. Guretzako izan da, pues, hori, hankaz gora jartzea guztia zen orain momentu honetan, espazioak begiratzen ari gara, gelak, non jartzen dugu hau, eta nola egiten dugu, osea, ebaluazio ezigarria, eramaten zaitu guzti, guztietara. Espazioak, talde kooperatiboak, helburuak, benetan beharrezkoa da jakitea analisi morfosintaktiko. Eta azkenik gurasoei aurrera. Gurasoei begira, pues, hori, nola oso pozik daude orokorrean. Ni gabonetan adibidez ausartu nintzen bildu guraso guztiak, ikasle guztiak kontatzen zieten guraso guztiei egindako lana.
Pues naturan ireki, gurasoi begira. Bueno, arratsaldeon, familias, erdaldunak dira, oiongo familia guztiak, nos ha tocado explicaros lo que hemos aprendido en ciencias sociales. Nosotros hacemos un programa de radio, nos ayuda a leer mejor, comunicarnos mejor, mantener el tono, explicarnos. A nosotros nos ha tocado trabajar la metacognición. ¿Qué es la escalera de la metacognición? La escalera de la metacognición nos ayuda a aprender. Y ellos, todos. Y hemos hecho esta dinámica, se llama pos. Eta guraso guztiek, dakite, beraiek esan da koa. Eta, bueno, maitxak oso, bueno, gurasoen valorazioa oso ona izan da. Lehenengo esperientzia. Eta gurasoak oraindi kostata. Eta nire semea zer dauka. Ondo, lasai. Aurreko evaluazioan zegoen hemen eta behitu zen progresioa egin duen. Evidentzia, hemen daude. Baina zer dauka. Behitu, aurreko evaluazioan hemen zegoen eta orain momentu honetan hemen dago. Eta insistitu, eta insistitu, eta insistitu. Orain gutxiago galdetzen dute. Beraien artean, beraiek ez dute galdetzen eta zuzea atera duzu. Por el forro. Osea, bereik badakite, ze froga daukate, eta nola hobetu dezakete. Gema, eta portafolioz zar daiteke, hau, nik egindako lana? Bai, baina zergatik nahi duzu sartu. Joe, pues polita gelditu zait, estetikoa gelditu zait, ja. Koherentzia hitza ezagutzen dute, pertinentzia hitza badakite zer den, koizioa badakite zer den, osea, ja. Hirugarren zikloan asko zerrazagoa da, asko zerrazagoa. Lehenengo eta bigarren zikloan baino, baina, bueno, zeo zer egin daiteke beti. Eta, hori da guztia, sentitzen dut, datorren taldea zeo zer azaldu behar duen, galderarik edo zerbait? Bai, grin bat eman dut. Bai. Egin den bala. Oso azkar joan da. Bueno, zima ezagutzen dut, eta horretik dauzartzen ez, ez zazuek entzatu dut. Begira, zure salimenan, zailu, fedea bueltatzen dut. Fedea esan dut, posible dala. Horren beste estrategia, horren beste ideia. Irakurtzen ditut, ez dakit zer da gauza. Zuk, egin dituzun, azalpen honekin, sinizgarritasuna, niri bueltatu idazu. Itzuli didazu. Nire ilusio, hazin naiz esanez, eta irakasle batek esan dit, disfrutatu. Zaiatu naiz, baina zaia egin zaitzen. Eta ni, konstientea naiz, eta metakognizioak egiten ditut ere. Eta badakit, urrengo taldea, nik bezain importantea dela, eta monereo entzungo duzuela, eta nik presnago, edo zen momentutan, tontxeko, eta zuen dikastolara joan, ikusi, osea, horretarako nik uste dut, konpartitu behar ditugula, egiten ditugun gauza guztiak. Ez gara egon behar egin, bihotza galdetu zidanean ea presnengoen eta zergatik ez. Niretzako oso baliogarria izan da, eta orain ikusten dut, hau egiteko nik zenolako sistematizazioa egin behar izan dut, pues importantea oso baliogarria izan da niretzako. Baina, klaro, azaltzea ikasi dugun guztia, hiru ordu laurdenetan, komplikatua da, adibideak, falta zaizkin, eta gauza pila bat, baina hori esaten dizuedana. Oiongo ikastola urruti dago, en el culo mundo, eta hori dakite berritxo eguneko guztiak eta Alicia ere, daki, non dagoen, eta, pues hori, prest gaude, nik baino gehiago, nire ikastola, benetan, irakasle asko. Baina ni nahi zauzartuagoa. Eta ilusio handia dauka.